egunon guztioi. Gaur Nemesio Bikandi musikari zornotzarra dugu prentzaurreko honen protagonista nagusia. Nemesio Bikandi, udal musika bandaren sortzailea izan zen, eta bide horretan ekarpen garrantzitsua egin eban gure herriko kulturaren garapenean. Hori aintzat hartuta eta bere izena daroan kalearen izendapenaren 70. urte horrenagaz bat eginez, Amorebi eta Etxanoko udalak omenaldia egin gura dio Nemesio Bikandiri. Gure udalerriko musika alorrean egindako lan nekaezina aitortu eta eskertzeko. Eta bide batez, etorkizuneko belaunaldientzat edegi eban bidea eskertzeko be. Alan, azaroaren 9 goizez, 12 gutxiutan, udal musika bandak emonaldia eskainiko dau Zelaieta Parkeko kioskoan, eta ondoren kale jiran abiatuko da Nemesio Bikandi kaleraino. Bertan, omenaldia egingo jako herriari egindako ekarpena aitortzeko. Arratzaldien aldiz, arratzaldeko 8 Zornotza aretoan antzinako oroitzapenak izeneko kontzertu eskainiko da. Nemesio Bikandiren musika ondarea omentzeko, eta bertan izango dira, besteak beste, garai bateko musika bandako kideak. Ekitaldi hoien bidez, beraz, Nemesio Bikandiren ondarea eta ekarpena balioetzi gura doguz, eta eskerrak eman gura deutzoguz gaur egun lantzen jarraitzen dugun musika tradizioaren hasiak ereiteagaitik. Orain, Aritz Labradorri, musika bandako zuzendariari pasatuko deutzot berba. Eurak zehaztasun gehiago azaldu da izan. Mila esker. Egun ondan hori, eta ondo etorriak gaurko ekitaldi honetara. Esandakoari jarraitu, apurtxo baten, kontzertu berezia eukiko dugu, zapatu honetan. Kontzertu hau badago gure kontzertu denboraldiaren barruan sartuta. Aurtengo denboraldia oroitzapenak da, eta justu omenaldi hori gure dutzeguein ondareari, eta ondareak alderdi desberdinetatik itzi dozkuzan musikei, ezta? Eta konkretuki lehenengo parada honetan, Nemesio Bikandi eukiko dugu izpide eta baita be banda historikoa. Eta ingo dotzegu olako omenaldi bat, omenaldi doblea izango da. Goizean gehiago zentratuko gara personai honetan, Nemesio Bikandi bere izan zen eta banda historikoko sortzailea, eta hainbat uztartu eban eta hasi arazo eban banda hainbat urtetan, eta de hecho zailtasunak egon ziranean bebai aurre inotzen, eta bi banda egon ziran bere garaian, berak defendatzen eban ondino jatorrizko banda, aurrera jarraitu eban, eta de hecho, ez dakitak izuen, baina izan zen, uste dut, baina konkretuki lehenengo zornotzarra edo lehenengo zogoetarikoa behintzat kale bat eukiten bera bizirik egoala eta bertako izanik, eta hori bebai goraipatzekoa da eta ospatzekoa 70 urte egiten den egun honetan. Eguna paseu daia berez, uztailean izan zen, baina urtean 70. urte horren honetan. Eta hori goizekoari dagokionez, eta arrastien beste omenalditxo bat egingo dutzagu, banda historikoak jotzen ebasan obrak, zarzuelak, paso dobleak eta horrelako programa klasiko bat osatu dugu. Eta aipatzekoak bi obra, alde batetik Camino de Rosas paso doblea eta bestetik Maite zortzikoa. Bi obra hauek 1994ko Uztailaren 18an, berari plaka ipiniako egun horretan, kontzertuan josiran bi obra izan ziran, eta goizeko ekitaldian, arrastiko kontzertuan bi obra honek joengo duguz, eta gure berzino eskainiko dugu omenaldi sume honetan, eta eskerrik asko etortzerraitik, eta besteagaitik gure iniziatiba hau, eta udalari baita be iniziatiba hau babestu eta gauzatzearen, eurei barik, hau dana, esposizioa eta bar, esan posible izango zeki hori ba. Eta gero, bestalde batetik, eta amaitzeko, hurbiltasuna eskaini eta eskertu familiari, azkenean eurek bebai beti eukidabe sartute barruen, Nemesio Bikandiri olako zozer plazaratu bere izena eta erakuste harzi herriari, personaia importante bat izan zala herrian, garrantzitsu bat, eta persona oneri esker bebai gaur egungo musika, gaur egungo kultura sarea edo bebai badekogula herrian. Eta eskertzeko, eskerrik asko eta